euskera. Zaldibi nere euskaraz. Aupa Zaldibi. Daukagun poza. Tipitapa, tipitapa. Ordizia, badator korrika. Bueno, hemen dago goizian goiz. Martzia, korrika. Ordizian ere. Euskaren alde egiten duzuen lana gaitzi. Zuek bai, planeta. Bai. Eta irakurren grosoa. Egunon Ordizia! Batu dano korrikara! Bita iru! Gorari atzekuare bai! Euskaraz maitatu! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Ordizia ere! Biltzaiek ere! Ataunen ere! Euskaraz bizi nahi dugulako etorri zarien zure goizetik honezta. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Lazkaon ere! Azken egunean! Eta aurrekoetan bebai, korrika da autobidetan bete guzkituko dugu minisegundo bat, egon buelta danok, behitu ikusten dugu. Aupa zuen! Tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Olaberriko eskola ez. Olaberri, hola. Euskal Herrian! Hori, hori! Euskaraz bizi nahi dugulako. Langileak ere! Euskaraz! Arraindegian ere! Euskaraz, hori da. 30 urtetan egin duzuen lanagatik. Zorionak benetan. Antza eskuak eta txaloa zauentzako, zuentzako txaloa! Galduta oioa, azo deno. Alama gora, bai. Animo! Tipitapa, tipitapa! Esko badoa martxan seguran ere euskera. Bagoaz, martxan, lasai. Ume, gazte, adineko, dendenak euskeraren alde. Gola herria, gola se... Gori esku guztia, gora eskuan! Bat, bi eta hiru! Ia, zenbat daude seguratik hemen? Kaixo, eskolako aurra! Biba zue! Zelaiko udala, ezta? Tipitapa! Eta mundu guztia irunen, mundiala izango da biharkoa. Bakotarik ikusten dugu, baina ezin dakizuet gaurkoa ez dudala sekulan ikusi. Humorez beteriko jendea osatzen dugu. Eskerrela! Eskubara! Eta orain nigera bakar bat osatuko dugu. Hori! Eta suge bat osatuko dugu! Eskuberak eskerrela! Aupa! Iruña landuko gara, 2555 kilometro!
Euskeran alde egin dezagun, hemen guztiok korrika. Leku gara baia, aurrean eta gainontzeko guztiak. Ia batu zaitez, segurekin tropelera, jeitzi balkoietatik kalera. Tipikaba, tipikaba! Hau pare gazpi, ze derra den zuek ikustera! Animo hori aindarrela kustaldia legazpi, oira! Lekukoa hartu da gabiltza gustora. Euskera izan dadin euskaldun droga. Gaur korrika gogotsu egin beharko da. Ikasleak, guraso elkarteak, langileak. Tipikaba, tipikaba! Aupa, aupa! Zoragarriak zarete, zorionak! Tipikaba, tipikaba! Tipikaba, tipikaba! Lasai eskualeitan leko kideak zarete zan! Aupa, aupa! Ane, eta? Ander, apa ongetorriak? Aupa, aupa! Legazpi, bere! Zeusara momentu honetan korrikako protagonista. Venga, batu zuepe korrikara! Irribarre, derra dauzkazu! Tipitapa, tipitapa! Ia, bai! Hala daukau lekukuan! Bai! Erantzun ba,